arratsaldeon Jokin. Arratsaldeon. Muz gara, ongi? Ondo. Bai, gaur konjuntatu da etorri gara, ni laukiak eta zuk marrak, nik beti entzun izan dut, eta ez dakit hori beste topiko bat, apurtu beharretako baden, norberak jazten dituenean, bi estampatu desberdin ezin dituela jantzi. Orain gu bi garelako, baina norberak look berdinean, adibidez, marrak edo laukiak, ezetz. Orokorrean ez, baina egoten dira tarteka joera batzuk, non asko eramaten den estampatuak modu eroan, ez, batzea. Baina orokorrean ez, estampatu berdina edo behintzat horizontalki edo vertikalki modu berdinean doazen estampatuak batu. Eta baten digupitoak eta bestan kuadradoak eta olakoak ere ez? Ez, azkenean zaila da begiarentzako horren beste informazio sintetizatzen bai. Bueno, hori ere ikasi dugu, zurekin asko ikasten dugu, baina, karo, azkeneko egunetako albisteta bat ere bada, Paco Rabanne hildela, ez? Eta modan, zuk aipatuko diguzu orain gustatzen zaizun edo ez, baina bada, bai zen handietako bat, eta gainera jatorria euskalduna duena, naiz eta asko ez dakiten. Hori da, pasaden otsailaren 3an zendu zen, eta nik, ohikoa den bezala horrelako eta nire sareetan irudi ikonikoak partekatzen ditut, pixkat jendeak modaren kultura hori ere izan dezan, ez? Eta hor, nire harridura izan zen, askok horrela deskubritu zutela Paco Rabanne euskalduna zela, ez? Sortzez, Francisco Rabaneda Cuervo zen bera, eta Pasaitarra. Hori da, Pasaian jaioa, egia da, aita errepublikarra zuela, generala, fusilatu izan zen, eta horregatik erbesteratu egin behar izan zuela oso gazte Frantziara, eta bertan egin duela bere bide profesionalaren zatia handiena, baina beti izan du lotura handia Pasaian. Joera izan du, badakigu beste traineru bat eta oparitu ziotela, ez dakigu gero non sartuko zuen trainerua, baina... Eta azken urteetan ere ikusi ahal izan zaio Donostian paseatzen, Pasaian familiari bisitan eta lagunei bisitan, baina egia da, harritu nuen beste datuetako bada, jende askok lurrinekin lotzen duela, ez? Komertzialki telebistan asko ikusten dira, Paco Rabanne etxearen lurrinak, baina berari egokitzen zaio arkitektura eta moda batu izana. Ze bera bazen goi joskintzako jantzigilea, baina zuen horratzik erabiltzen, ez oialik. Berak metalurgia eta soldadura ekarri zituen moda mundura. Begira, holako elementuak, printzipioz modarekin lotura handirik ez dutenak, hori izan zen bere aportazio nagusiena edo? Bai, berak sortu zituen soinekoak batez ere pieza metalikoak elkarrekin lotu, inolako josturarik gabe bitxigintzan ohikoagoak ziren engarzeak edo erabiliz. Orduan, berak lortu zuen ere metala moduarin batean erabilializatea moda munduan, eta horrek ikerketa asko zekarren atzetik, baina baita ere berak ikasketaz arkitektua zenez, zeuzkan jakintza guzti horiek moda arkitektoniko bat sortzeko bidea ere izan ziren. Eta historiak eman aldio bere tokia. Lehen esan dugu Euskaldunok jatorria azpimarratu dugula, ez da Euskaldunok ere oso guretzat hartzen ote genuen. Susmoa daukat, Valentziagarekin eta gertatzen den bezala, arro esaten dela, hau Euskalduna dela, Paco Rabannekin hainbeste ez dugula azpimarratu izan. Valentziagarekin kostatu zaigu, Valentziagaren kultura sortzea, onartzea, etxean bertan izan dugun maisu handi bat izan dela, eta nik uste dut Paco Rabannekin oraindik bide hori egiteko dagoela, ez? Eta tamalez bide hori hasten dugu, behin beraien eriotza iritsi denean, orduan, nik uste dut horre ikasi behar degula moda beste modu batera bizitzen, moda eta beste alorra asko, eta jendea bizirik dagoenean beraien lanez disfrutatzen ikasten. Eta olakoak joaten direnean, gero haien marka, ze azken finean beraien izena marka bat ere bihurtu delako, jakite aldu marka horrek gero ere bizirauten bere alma materrak edo utxe egiten duena? Ez da erresa izaten, kasu honetan bera erretiratuta zegoen aspaldi, bera lurringintzan hasi zenean Puig familiarekin batu zen, eta familia horrek zuzkan enpresa taldeak erosi zuen Paco Rabanne marka, orduan lurrinak egiten hasi zen, beraiek hartu zuten baita ere gero moda zuzendaritza, eta hor, berarekin esan dezagun, izan dutela elkarrekin ibilbide bat, eta hor formakuntza moduko bat, orduan, ondoren gotza hori bermatuta dago, ez? Valentziagaren kasuan etzen horrela izan, berak etxea itxe egin zuen, epaile batek berririk izuen, eta orduan saldo egin zion Kerrin taldeari, eta hor, gaur egun ezagutzen dugun Valentziaga eta Lenozen Valentziagaren arteko... Gaur egungoek egin duten triskantzaren berri ere izan genuen, ez? Horregagoko batean, ez? Triskantza edo bate daki, baina, ikusi beharko dela Paco Rabanne marka hori ere zertan geratzen den, momentuz dintzat gizonarenak egin du, bizimodu hobeago batean edo alako batean egongo da,